eta irakurriko dut. El rey, erregea. Gure taldeak izan badu erregerik, hori Xabier Garmendia izan da. Taldeko kamioilaria, taldeko abeslaria, eta batez ere laguna. Galdetu genionean, hasieratik prest azaldu zen. Beti lagundu nahian, ilusioz beterik. Gero abestera animatu genuen, eta hasierako zalantzak usaturik, horretara ere animatu zitzaigun. Gaur hemen gozatzen ari garen emanaldi hau antolatzeko, ontza elkartean egindako lehen afari bileran ere hantxe zegoen. Geroago, entsaio batetara etortzeko ondo eziko aurkitu zenean, WhatsApp mezuo jaso genuen. Sentitzen deko adrilla, baina gaur ez nago entsaiora joateko. Zuek segi aurrera. Eta entsaioak hasi aurreko uneetan, taldean telefonoz genuen mugimendua jarraituz beste hau. Hau babiz, hasi me gusta beros. Martxa, aurrera. Hori zen Xabi. Beti erakutsi zigun jarrera baikorra eta dizketasuna eredu dugu gure artean. Izan ere, hau da Kanioi Big Band taldearen funtsa. Gaur hemen mikro eta argi hauekin, Xabi, gure artean zaudela sentitzen dugu. Horregatik, omenaldi xumi hau aprobetxatu nahi dugu hau adierazteko. Mila esker bihotz-bihotzez, plazer bat izan da. Maria G. Nara, Neide, senide eta lagun guztiak, jaso musu handi bana.